baina behar zuen horrek forma literario bat edo jendearen gana iristeko. Baina Benito berak ez zuen nahi bere hitzak horretan agertzea, hitzez-hitzeak esandakoa tekstualki. Alegia berak ez zuen nahi agertzea profeta bat bezala, bere mezua ematera datorrena liburu batean. Ona ere hitza, ezta? Zaratustra hitz egin zuen, nintzen zehar. Ez zuen Zaratustra bat izan nahi. Eta esan zuen ez begira, nire hitzak zehaz miaz jartzea, baina horako mezu profetikoa moduan agertu zero, hobeda zuek egitea gogoeta, zuek egin ere hausnarketa, hemen hitz egiten diren gai horien inguruan, zuek ere egin zuenana, zuen barnerako bidai bat azken batean, berak kopiatu dituen barnerako bidai bat egitera, guk geu ere, nengo gai askoren inguruan. Tatzen dena da, gai batzuek, zuk sentitzen dituzu, barnurago eta besteak, ez hainbeste eta bat, hori izan da baita ere, faktore bat, bakoitzak bere gaiak idazteko orduan, ez da bakoitzak, urbilekoenak, edo berari, barruan txatzen zitzaizkionak, autoratu idazteko eta oskeak, eskatutzi, bestaren eskuan. Eta liburu horrela izan da, ikerketa bat, Benitoren bila abiatu diren bi personen ikerketa bat, horren aurkitu dugu Benito, baina Benitorekin batera aurkitu dugu ere, neurri batean, gu geure burua, izan da guretzat ispilu bat. Eta hemen agertzen da, Benitoren, nik zanuke biografia espiritual bat dela. Benitoren biografia espiritual bat. Eta espiritualtasuna ulertuta ez zentzu religioso itxian, hemen batez kristautasunak mantentzen duen bere monopolio horretan, espirituala religiosoaren simbolo bezala. Ez espiritualtasuna ulertuta pixka bat, bizitzarekin orokorrean daukagu harreman zabal eta sakon horren moduan, nik hori izan, biografia espirituala dela, alor asko ukitzen dituena eta pixka bat Benitoren mundu baberats hori, barruan, zeukana, bere kantuetan pixka bat sumatzen dena, kantu baten edo zaizkio, zaten da, hiru lau bost ditu, baten aukera hori, baina, sumatzen zen da, bere kantuetan, bere letra batzuetan eta bat, sumatzen zen mundu hori nolabait, barruan gortea zeukana, azaleratu egin dugu, liburu honen bidez, eta beti ere, bere baimenarekin liburu hau berak erakorri du, berak eman bizkio kulturak eta bar, eta esanekia dotatik baita ere, la biografia espiritual autorizatua gineak, baimendutan. Hori gure beldurra hundi bazan, berak eman gotezion balizkoa, bistogueroa liburari gure okeia. Baina egun genuen psikomagiakako bat, dugu esan zein, psikomagiakako bat,